badago arratei lotutako dantzari, arrate egunari eta dantzari lotutako historia bat edo iragan bat, esan dugu. Eta momentu baten, horri buelta terdi edo bi buelta edo ez da izan buelta motia pentsau zeban batek. Eta hola izan zen, duela 20 urte. Nik esango nukena da, konturatu behar dugula arraten festaren, erromeriaren eta dantzen historia oso luzia dela. Eta 20. mendean zehar ere, egon ziela ahalegin batzuk dantza zehatz batzuk espreski arraterako prestatzeko eta hori pixka bat sustraitzeko, ez. 2005an ingenuna izan zen, pixka bat ordura arte egiten zen ezpata dantzaren esan digun partetxo bat, azkenengo urtietan Josuk dantzatu izan zuen, irailaren 8an ezpata dantza, dantzari bakar batek eginda, eta Josu aritu zen ezpata dantza egiten hor. Horri falta zitzaion, esango nuke dantzaren gainontzeko parte osoakin osatu. Zaten ezpata dantza horretan ezpata txikiekin dantzatzen zan bakarrik, baina ezpata txikiak dira ezpata dantza zabalago baten parte bat, eta ezpata dantza zabal horrek dauzka batez ere ezagorren nagusia da ezpata luzeak. Eta ezpata luzeekin egiten diren, pixka bat, mugimendua, jokuak, zubiak, parrillak, arrosak eta barrez. Urte askotako prozesu izan zen, Urbeltze ezagutu genuen 1982, 1983 inguruan, Elgoibarko Aritantzari taldearekin ari egitzen ginen orduan ere bai, eta haien bitartez ezagutu genuen. Eta han, bertan, hitzaldi horren bukaeran, eman zizkigun pista batzuk eta proposamen batzukin zizkigun, eta ezpata dantzari dagokionez, azken batean argiak edo Urbeltze zuzenduta, egindako lan guzti hori ere ezagutu eta barneratzeko aukera izan dugu, eta gero hori guztia izan da, gero arratera begira pixka bat prestatu. Gipuzkoako ezpata dantza deitzen dugun, genuen hori hain zuzen ere argiak taldeak berak 4 lerrotako ezpata dantza berreskuratzen du nolabait esatearren, eta argiak berpizten du nolabait esatearren. Git gogoan dut batzuek lan itzela egin zutela, arropekin adibidez, lan hainbeste bapatean hainbat pertsona, hainbat dantzari jantzi beharra. Dantzak ere batzuek ezaguna genituen, hartzen delako ezaguna ditugun urrastegi edo forma bat, ezpatantzen oinarri forma hori, baina gero nahi zen, repertorio osatzen joan, edo osatzen, denboran joan zitekeena. Baina, gauza asko bai dantzari zegokionez, eguna nola antolatu, protokoloa edo erritu berri hori nola forma eman, eta gero zalantzak ere bai, nola enkajatu, ordutegia, mesa dago, guzti zeuden gauza asko, hilkatu behar zirenak, eta denborak esango ziguna funtzionatuko zuen edo ez. Ilusio handiarekin egin genuela, aipatu nahiko nuke bestetik, parte musikalian ere, jantziak aipatu ditu Josuk oso importanti izan zen, baina parte musikalian ere lan handia egin behar izan zen hor, Usartza txistulari taldeak hasiera-hasieratik izan da guztionen parte eta haiei gabe ezinezkoa litzateke aurrera egitea. Hain zuzen ere musiken prestaketan Jose Miguel Laskurain txistulari eta musikaria bera izan zen moldaketa guztiak eta inkluso konposizioak egin zituena. Eta hori ere beste zutabe garrantzitsu bat izan zen. Hori da hain zuzen ere aipatzen nuen Urbeltzek eman zizkigun pixka bat irakadokizun eta pisten artean horietako bazan dantzarien kofradia bat sortzearena. Eta beraz, urtero dantzain ondoren, elkarrekin bazkaldu, akta jaso, guztiok sinatu, eta bertan ere urrengo urteetako konpromiso hori hor hartzen eta banatzen, ardurak eta lan. Gaur egun, dakaguz ezin umiak, ez da hori zela igual inbeste animatzen eta holan, estimulo asko dauz ibar baten dantza eta estraskolarra aldetik. Baina gero helduak,
gero ez da gehiago. Egon dela ez dakizen bat urte dantzaindako jendiak, de repente buelta hona dago. Gaztiak, bera izartu duguz, flipatzen, nik bebe flipa bina, sartu nintzanen zen zen, ke guai da, ezpata dantza, ez dakizen, baina gero ritual guzti hori baskari izana, aktana, eta izarra como, guau, zer da hau. Oin, klaro, ulertzeko saiaz ulertzen pizkal geixo, eta da zerbait, dalain berez izeta holan, que generazio berrizeri morro dio de, ke hago aquí, baina gustatzen jata, eta horregaitzen guztu jarraitzen dugula, eta egun superpolitxe pasatzen dugula. Horreko egunean naiz da juerga geixo gutxio, edo ez juergarik ez bota, artiko egunean beti zauz prest, jai hartzeko, klasera eskuteko, edo dana dalako geixo. Urtero goten da pizkat, gonbidatuen artian, baina ondo nabile itxen, estilo aldetikan ondo nabile itxen, eta gu, bai, ze hori da bilatzen duguna, ez izatea danok perfect gu bezala, gure artean super desberdin bitzen dugu, orduan, beti esaten ditzegu, zuek ikasi pausoak eta zuen estilo horretan jarraitu ditzen, ez dugu nahi gu bezala itxia literal. Ze zuen xarma hori bai bilatzen dugu. Pertsona desberdinak garen bezala dantzak bai, dantzakerak desberdinak dira. Ezpata dantzariak gara eta ezpata dantzari aritzen gara.